Moodleen nun topatuko dut nire informazio personala. Nun editatu ahal izango dut. Nun moldatu hainbat ezarpen. Mezuak nola jaso nahi ditudan eta beste hainbat gauza. Horretarako, Moodleek eskaintzen diguna da erabiltzailearen alorra edo, esan deitu dezakeguna. Alor hori nun dagoen, hementxe. Gure izena eta ikonotxoa agertzen zaigun leku hortan. Honek hainbat aukera ematen dizkigu, Baina, lehenik eta behin, hauexek aipatu nahi ditut. Bida, zerbait gorria dago hor. Bale, horrek esan nahi du, mezu personal bat daukatela. Norbaitek mezu personal bat bidaltzen badit Moodleko mezulariaren bidez, hementxe agertuko zait, oharra esan ezaizu. Ez dakitzen bat mezu dituzu irakurtzeko. Sakatzen badut, hortxe agertzen da, kudeatzaile, erabiltzaileak bidali didala mezu hau. Hora egiten badut, eta ikusi dudanez desagertu ingo da. Hau ezkutatzeko berriz hor sakatu, eta kitxo. Kanpaia sakatzen badut berriz, hauxe dio. Ez duzu jakinarazpenik. Jakinarazpenak dira ikastaroak bidaltzen dizkidan abisoak. Adibidez, foroan mezu berri badago. Ez dakit zeinek idatzi duen. Irakasleak zuzendu du zuk bidali duzun testua. Horrelako jakinarazpenak hemen agertuko lirateke. Oraindik ez dago, baina hemen ikusten baduzue fondo gorri duen zenbaki txuri bat, badakizue, jakinarazpenak ere badituzula zain. Orduan, gunean sartzen zarenean, sartzearekin batera, hori ikusi dezakezu. Ados? Orduan, ondoan esan bezala, nire alor personala dago, eta, lehenik eta behin, nire profila. Hementxe daukat. Gero, ikus ditzaket kalifikazioak. Hainbat ikastarotan balin banago, ikastaro guztiak agertuko zaizkit, eta hemen. Hemen mezuak, lehen ikusi ditugunak, eta hau, oso garrantzitsua da, aukerak. Hemen kudeatu ahal izango ditut, hainbat eta hainbat ezarpen adibidez. Profila editatu ahal izango dut, izena, bizena, helbide elektronikoa, irudia igual izango dut, nire azalpena gehitu, aurkezpena gehitu, besateko. Aukerak atalean ere, lehen etxi dezaket zein hizkuntzatan ikusi nahi dudan gunea. Nik aukera daukat, ikasleak aukera dauka, esateko, nik gunea ikusi nahi dut gaztelaniaz. Orduan, guneko edo Moodleko botoi guztiak, hizkuntza hortan agertuko zaizkio. Aukera gehiago. Aukeratu dezaket nola jaso nahi ditudan foroko mezuen kopiak nire posta elektronikoan. Oso ohikoa izaten da, ikasleak hasieran, kexatzea esan ez, zenbat mezu jasotzen ditudan posta elektronikoan. Hemendik kontrolatu dezakezu foroko mezuen zenbat kopia eta nola jaso nahi dituzun. Edo foroko mezu bakoitzeko kopia bana jaso nahi duzun, edo aski zaizun, mezu bakarrean jasotzearekin egun hortan izan diran foroko mezu guztien aipamena, ezta? Eta gero interesatzen zaizkizuna begiratu. Hori hemendik. Mezuen hobezpenak ere zehaztu ditzakezu hemendik, eta orduan hemen, azkenean da, zehaztea, nahi duzun edozeinek zure ikastarako edozein partaidek eukitza aukera zuri mezu personal bat bidaltzeko, edo bakarrik zure kontaktuek bidali ahal izango dizuten. Eta hau ere garrantzitsua da, jakinarazpenen hobezpenak. Esan bezala, Moodlek bidaltzen ditu jakinarazpenak, abisuak. Abisu horiek hainbat jardueretatik datoz. Adibidez, nik bidaltzen du galdetegi bat erantzuten dudanean, jakinarazpen bat bidaliko dit, esan ez, erantzun duzu. Adibidez. Orduan, hemendik kontrolatu dezakezu, ze jakinarazpen jaso nahi dituzun zure posta elektronikoan esan bezala, desgaitu ditzakezu jakinarazpen guztiak hortik, edo banan-bana joan zehazten zer jaso nahi duzun eta zer ez.